Gaurkoan, lehen esan dudan bezala, 58. Batzar orokorra egingo dugu. Udal agintaldiaren garrantzi handiko une batean, egoera geopolitiko eta sozial konplexu batean hain zuzen ere. Funtsezko urtea dugu aurtengoa, udalok herritarrekin eta herriekin hartutako konpromisoei erantzun ahal izateko. Borondatea, gaitasuna eta baliabideak baditugu herriaren egonkortasun instituzionala eta ekonomikoa tokiko finantzaketan ere islatzen delako. Baina esan dudan bezala, ziurgabetasun handiko testuinguru globalean bizi gara. Mehatxu larrien aurrean, hala nola gure demokraziak astindu dituen olatu erreakzionarioa eta autoritarismoa. Horregaitik, inoiz baino gehiago, lankidetzako garai berri baten aurrean gaude. Eta udalen momentu klabea da, gure unea. Herritarrengandik hurbilen gauden erakundeak garen heinean, konfidantza publikoa mantentzeko ezinbestekoak gara. Norbere sigletatik haratago, bat eginda ekin behar diogu ongizate estatua, zerbitzu publikoak eta aurrerabide politikak mantendu ahal izateko. Eta Eudel da hori guztia egin ahal duen gune bakarra guztion ahots bat, udal sentsibilitate guztiak partaide dituena, eta euskal herritarren onerako akordio zabalak lortzeko kapaza dena. Por tanto, esta asamblea de Eudel no es solo una reunión estatutaria, es la oportunidad de llamar a la acción y a la colaboración a todos y todas las alcaldesas vascas en favor del interés común y de los objetivos que todas compartimos. Es el momento de los ayuntamientos para abrir ventanas de oportunidad en nuestros municipios, como instituciones más cercanas a la ciudadanía que somos y para mantener la confianza, la ilusión y la esperanza frente a la confrontación y frente al ruido. Estamos en un nuevo tiempo de cooperación. Más allá de nuestras siglas, tenemos que trabajar unidas para mantener el estado de bienestar, los servicios públicos y las políticas de progreso. Un nuevo tiempo para dialogar y consensuar posiciones comunes. Un nuevo tiempo de responsabilidad y de altura de miras, para representar no solo a nuestro municipio, sino al conjunto de pueblos y ciudades del país. Eudel es el único espacio donde todo ello es posible, una voz común y participada por las diferentes sensibilidades municipales, para alcanzar amplios acuerdos en beneficio de la ciudadanía vasca. El gobierno de Eudel, transparente y participativo, facilita el diálogo y la cooperación entre alcaldes y alcaldesas, más allá de nuestras diferencias, porque ofrecemos algo que no tienen otros, una mesa propia de trabajo para las y los electos locales al servicio de todos los municipios de Euskadi. En Eudel estamos demostrando que sabemos acercar posturas en los temas que nos interesan a todos y a todas, y ello a pesar de tener diferentes criterios en algunos de ellos. Como muestra, cito la negociación del convenio de Udalhitz, los euskaltegis municipales, el impuesto turístico, los servicios sociales. Nuestros acuerdos son vitales para el conjunto de los ayuntamientos vascos. Porque gobernar un municipio es hacer política tocando tierra, es buscar soluciones a los problemas de la gente. Batzarrera itzulita, Eudeleko ordezkariok erantzukizun handia dugu. Guk erabakitzen duguna Euskadiko udalerri guztiei eragiten dielako. Elkartearen aurrekontua aurkeztuko dugu gaur, udalerriei zerbitzua eta laguntza emateko. 2026ko aurrekontua gehiengoz onetsi zen batzorde eragilean eta aurrekontu honi esker udalei berme politiko eta zerbitzu teknikoa eskaintzen jarraituko dugu. Elkarteburu ordea den Irungo alkateak aurkeztuko digu eta berak emango dizkigu aurrekontu honen inguruko zehaztasun guztiak. Aurrekontua gure talde teknikoak egindako dokumentua da, gero Eudelen gobernuan sentsibilitate guztien artean landu dugu. Gainera, Euskal Udalek aurrekontuaren partaidetza prozesuan egindako ekarpenak ere txertatu egin dira. Horrenbestez, ekintza proposamen aski landua, gardena eta parte hartzailea da. Eta hemen barne mailako mezu bat elkarte modura. Euskadiko alkateek gure begirune osoa merezi duzue. Zuen beharrei erantzuteko eta arazoak konpontzeko gaude hemen. Zuzeneko zerbitzu politikoa eta teknikoa emanez. Eta Eudelek Udalentzat eta gainerako erakundeentzat baliotsua izaten jarrai dezan adostasuna eta lankidetza zaindu behar ditugu. Eraikitzera eta proposamenak egitera etortzen gara hona. Desberdinen arteko akordioak lortu nahi ditugu, aliantzek indartu egiten gaituztelako. Eta elkarte honetan erakutsi dugunez, gai gara gure diferentzia politiko legitimoak alde batera utzita, jarrera komunak eraikitzeko interes lokalen defentsan, alegia Euskadiko herritarren defentsan. Gaur jarraian aurkezten dizuegu bide orri erabilgarri bat, handinahia eta arduratsua. Eudelen bide orriak hiru zutabe ditu: tokiko autonomia, maila anitzeko lankidetza eta tokiko demokraziaren defentsa aktiboa. Lehenengoa, udal autonomia, gure eskumenak eta horiek gauzatzeko finantza nahikotasuna defendatzea alegia. Bigarrena, lankidetza behetik gorako eta maila handitzeko. Erronka berriak konplexuegiak dira bakarrik ekiteko. Elkarrekin lan egin behar dugu konplexurik eta aurreiritzirik gabe. Eta hirugarrena, tokiko demokrazia babestea. Gure demokrazien osasuna zaintzeko, alkateen eta zinegotzien lana ere zaindu behar dugu. Horiek babesten dituztelako komunitateen eta herritarren balioak. Por ello, este 2026 vamos a seguir reforzando el servicio de Eudel en 6 ámbitos fundamentales para la gestión de los ayuntamientos. Función pública, sigue bueno, los seis puntos que vamos a reforzar son los siguientes. Función pública. Sigue abierta la mesa de negociación para alcanzar un nuevo acuerdo Udalhitz para los más de 20.000 trabajadores y trabajadoras municipales. Vivienda. Vamos a recopilar las buenas prácticas municipales y compartir las diversas respuestas que puedan impulsarse en los municipios. Hirugarrena, cohesión social. Haremos un diagnóstico propio de los servicios sociales municipales y un modelo local para transformar los cuidados. Laugarrena, euskera. Seguimos fomentando el uso de nuestra lengua en los ayuntamientos y también en la vida del municipio. Eta bosgarrena, democracia local. Vamos a reivindicar y proteger la labor de las electas y electos, porque somos la base de la confianza pública. Eta orain 2026ko ekintza ildoak emango ditut, horiek guztiak aurtengo ekitaldirako Eudelen aurrekontuan jasota daude. Funtsezkoenetariko bategaz hasiko naz, udalentzako zerbitzuarekin. Euskadiko udalerriak, batez ere biztanle gutxienekoak, giltzarriak dira gure herri nortasunerako eta kohesiorako. Izan ere, tokiko administrazioaren 80% suposatzen dute. 2026ko aurrekonturako entzute aktiboko prozesuari esker, landa udalerri horien eskaera nagusiak txertatu ditugu, eta horien erronkei buruzko azterlan espezifiko bat egingo dugu. Hala nola, udal kudeaketaren iraunkortasunaz, oinarrizko zerbitzuez, etxebizitzaz, mugikortasunaz eta auzoak berroneratzeaz. Tokiko autonomiaren alde lan egitea da Eudelen izateko arrazoia, eta gure egitekoa aitortua izan da Euskadiko toki erakundeen legean. Udal informazioaren berri eman baino lehen, udalentzat interes handiko bi kontu aurreratu nahiko nizkizueke. Lehenengoa lotuta dago oraindik gauzatu gabeko LILeko agindu batekin, hau da, udal euskaltegien finantzaketarekin. 2025eko urtarrilaren 14ean, legean aurreikusitako batzorde mistoa eratu zen, finantzaketa hitzarmena artikulatzeko. Orduz geroztik, bilera teknikoak egin ditugu udal euskaltegietako zuzendaritzarekin. Horrez gain, batzordearen hainbat saio izan ditugu udalen proposamenak helarazteko eta kultura eta hizkuntza politika sailaren erantzunak aztertzeko. Azken bilera joan den urtarrilaren 19ean izan zen eta sailak finantzaketa eredu berri bat aurkeztu zigun han. Hori aztertu ostean, Eudelek gure erantzuna bidali diogu zerbitzu funtsezko honen bideragarritasuna bermatzeko finantzaketa nahikoa eta egonkorra defendatuz. Akordioa laster lortu dezakegula sinetsita gaude. La segunda cuestión es el proceso de estabilización del personal funcionario de habilitación nacional que tanto nos preocupa. las plazas de secretaría, intervención y tesorería en nuestros ayuntamientos. Y que, como he dicho antes, nos ocupa a todos y a todas. Hablamos de puestos claves para el buen funcionamiento de nuestros municipios y debemos asegurar su cobertura con estabilidad y agilidad. El pasado 27 de enero se publicó en el Boletín Oficial la orden de la consejera por la que se nombró personal funcionario de carrera a estas personas y se les asignó su primer destino dentro del proceso extraordinario de estabilización en la comunidad autónoma de Euskadi. Ante las dudas que han surgido por este proceso, Eudel está en comunicación con la Viceconsejería de Relaciones Institucionales del Gobierno vasco y con las tres diputaciones forales como administraciones competentes. Nuestro objetivo es seguir la marcha del proceso y velar porque los criterios a aplicar sean los mismos en todos los municipios. Así, hemos acordado celebrar una nueva reunión de puesta en común una vez se hayan realizado los nombramientos. En ese momento analizaremos el mapa resultante y definiremos los próximos pasos, especialmente la creación de nuevas bolsas de trabajo que permitan a nuestros ayuntamientos cubrir estas plazas con rapidez cuando se produzcan bajas. En lo que afecta a la financiación municipal, en el Consejo Vasco de Finanzas de este mes de febrero se ha confirmado la buena marcha de la recaudación por tributos en las diputaciones forales. El cierre de la recaudación de 2025 se ha saldado con un incremento interanual de un 11% y además es ligeramente superior a las previsiones de octubre, por lo que todas las instituciones vamos a contar con más financiación para nuestros servicios y proyectos. No obstante, seguimos apelando a la prudencia, porque el escenario global es complejo y con muchas incertidumbres. Os resumo los datos compartidos en los consejos territoriales de finanzas celebrados estos días atrás. La liquidación de la recaudación en 2025 supone, para los municipios de Álava, 2,6 millones más de lo inicialmente presupuestado. Para los municipios de Vizcaya, 29,9 millones más y para los municipios de Guipúzcoa, 29,1 millones más. En este bloque de financiación quiero citar el nuevo impuesto local de estancias turísticas y la relevancia que tiene para reforzar los servicios de nuestras ciudades y pueblos ante la mayor afluencia de visitantes. Las normas forales, ahora en fase de exposición pública, deben aprobarse en las juntas generales de cada territorio y lo deseable es que sea ello antes del verano. Luego, los ayuntamientos contaremos con 6 meses para impulsar nuestras ordenanzas. Eudel ha apoyado el impuesto y vamos a elaborar un modelo de ordenanza fiscal que servirá de guía para todos los ayuntamientos, facilitando su aplicación de manera homogénea en los 3 territorios y con todas las garantías jurídicas. Para este trabajo crearemos un grupo técnico con los municipios con mayor interés en este tributo local y en colaboración también con las 3 diputaciones, así como con el Departamento de Turismo de Gobierno vasco. Quiero subrayar que las normas forales han recogido las principales demandas de Eudel. Un tributo que recaudaremos los ayuntamientos, que será progresivo según el tipo de alojamiento, la estancia y las características del municipio, y que sea homogéneo en los 3 territorios. Hay que recordar que este impuesto deben aplicarlo todos los municipios. Los de menor presión turística, que son los que están por debajo de 25 plazas, pueden optar por bonificarlo al 100%. Todos los demás, 194 municipios de Euskadi, tendrán que aplicarlo. Así, el modelo de ordenanza fiscal de Eudel facilitará la aplicación del impuesto en 62 municipios de Guipúzcoa, más del 70%, 94 municipios de Vizcaya, casi el 86%, y 38 municipios de Álava, el 74%. Ahora quiero trasladaros lo esencial sobre la negociación del nuevo acuerdo Udalhitz, un proyecto estratégico para Eudel. Hablamos de un acuerdo al que están adheridos 232 ayuntamientos y 36 entidades supramunicipales que regula las condiciones laborales de más de 20.000 empleados y empleadas municipales. Es, por tanto, una pieza clave para la estabilidad y el buen funcionamiento de nuestros ayuntamientos. Nuestro compromiso es claro: actualizar Udalhitz para dotarlo de mayor seguridad jurídica, adaptarlo a la nueva normativa vigente y avanzar hacia un empleo público local de calidad. Como alcaldes y alcaldesas, Quiero informaros de primera mano que el proceso está siendo complejo, pero tenemos compromisos y capacidad para responder a este gran reto. Primero, porque tenemos la experiencia previa en la negociación colectiva de los procesos de estabilización. Y segundo, contamos con una comisión negociadora plural integrada por 6 representantes electos. Quiero agradecer expresamente su implicación a los alcaldes y alcaldesas de Maruri Jatabe, Azpeitia, Portugalete, Etxebarri, Oñati y Elgoibar, así como nuestro personal asesor que también participa de esa comisión. Eudel es una asociación plural con distintas sensibilidades, lo que exige un importante trabajo interno de consenso para mantener una posición común. Ese esfuerzo nos fortalece y quiero agradecerlo expresamente. Gracias a su trabajo logramos un hito importante. El 10 de abril del año pasado firmamos por unanimidad Eudel y los 4 sindicatos mayoritarios un protocolo del marco sectorial de relaciones laborales para nuestras instituciones locales. Este acuerdo reafirma la defensa del marco propio de negociación en el seno de Eudel. Desde febrero de 2025 se han celebrado 18 reuniones y 5 mesas de negociación. Desde Eudel hemos presentado una primera propuesta institucional que aborda todos los bloques de la negociación. No obstante, avanzar no está siendo sencillo. Las legítimas demandas sindicales son abundantes: retribuciones, jornada, conciliación, permisos, teletrabajo, incentivos, etcétera. Estamos, por tanto, ante una negociación larga y compleja. Como próximo paso, os anuncio que el 27 de febrero está convocada una nueva mesa de negociación en la que se abordarán cuestiones relevantes como retribuciones, jornada y planes de rejuvenecimiento de plantillas. Os iremos informando puntualmente de cómo se desarrollan estas reuniones. Gure tokiko erakundeak hobetzearen aldeko beste ekimen bat administrazio arina, hurbila eta eraginkorrarena da. Laster etorriko den Euskadiko sinplifikazio eta bizkortze lan legearen helburua administrazio modernoagoa eta hurbilagoa izatea da. Paper gutxiago, izapide azkarragoak eta herritarren karpeta bakarra. Eudel elkarlanean ari da foru aldundiekin eta gobernantza sailarekin udalerrietan horren zabalkundea koordinatzeko, herritarrei eta enpresei kargak gutxiagotzeko eta elkarreragina lortzeko bidean. Eudelen eta udaletan konpromiso irmoa dugu euskararekin ere, bai lan hizkuntza moduan, bai herritarrekin ditugun harremanetan ere. Konpromiso hori indartzeko asmoz teknikari bat gehituko dugu batetik euskara eta kultura arloa bultzatzeko. Izan ere, euskaraz bizitzeak eta arnasteak komunitate bizitzaren esparru guztietan hura bermatzea esan nahi du. Horregaitik, eskolaz kanpoko denbora libreko jardueratan euskara sustatzeko lehen gida ondu dugu. Laster aurkeztekotan gara euskara ikastetik benetan erabiltzeko bidean aurrera jarraitzeko asmoz. La vivienda es hoy una de las mayores preocupaciones de la ciudadanía vasca y, por tanto, una prioridad para los ayuntamientos. Pero también sabemos que este problema tiene solución, una solución que solo vendrá de la mano de la cooperación entre instituciones, junto a la colaboración público-privada y con el tercer sector. Necesitamos acuerdos para sumar esfuerzos y recursos y poder hacer cambios audaces y ambiciosos. Ahora contamos con la nueva Ley de Medidas Urgentes aprobada en el Parlamento Vasco. Esta norma nace con la voluntad de eliminar los obstáculos, sobre todo trámites administrativos, que nos han dificultado impulsar el desarrollo de vivienda protegida y también de vivienda libre. Los ayuntamientos estamos ejerciendo nuestra competencia municipal en vivienda, estamos colaborando con el Gobierno vasco en una reserva estratégica de suelo y además tomamos la iniciativa como en la declaración de zonas tensionadas. Ahora bien, la realidad municipal es muy diversa. Cada ciudad y cada pueblo tiene necesidades específicas y las respuestas deben adaptarse a esa heterogeneidad. No hay soluciones únicas. Por ello, desde Eudel vamos a hacer un diagnóstico propio de cuáles son las necesidades municipales en las medidas que se vayan desplegando en colaboración con el Gobierno vasco. Al mismo tiempo, queremos consolidar un espacio propio municipal para compartir los aprendizajes de los proyectos y experiencias más innovadoras. De cara al 2026 planteamos tres líneas de trabajo. Primera, una base de datos de buenas prácticas municipales en ámbitos como zonas tensionadas, movilización de viviendas vacías, impulso del alquiler, sobre todo para la juventud, alojamientos dotacionales o la fórmula de cooperativas. Aquí también se incluye el seguimiento a los proyectos piloto de actuación prioritaria que recoge la Ley de Medidas Urgentes. Segundo, la elaboración de directrices de ordenación urbanística que aborden nuevas tecnologías residenciales, como vivienda colaborativa o comunitaria, y que permitan usos más flexibles y efectivos, por ejemplo, los levantes o la conversión de lonjas, sin renunciar a la calidad urbana. Y tercero, un diagnóstico propio municipal ante una futura ley del suelo, para defender los intereses de los ayuntamientos en el ejercicio de nuestra competencia urbanística y aportar propuestas que mejore desde lo local. Jasangarritasunaren arloan, udalei etengabe eragiten die arau aldaketa aintzat hartuta, ingurumenaren jasangarritasunean udalek dituzten eskumenen direktorio argi bat egingo dugu Eudelen udal sarearekin batera, eskura dauden laguntzak eta diru laguntzak ere erantsita. Horrez gain, gida praktiko bat prestatzen ari gara Energiaren Euskal Erakundearekin eta udalerriekin elkarlanean, bai tokiko energi komunitateak eta bai autokontsumo partekatua sustatzeko. Udalei dagozkigun funtsezko erantzukizunak ere badira kohesioa eta gizarte babesa. Hori dela eta, epe luzerako proiektu estrategiko moduan, udaleko gizarte zerbitzuen diagnostikoa abiarazi dugu 2027rako aurreikusita dagoena. Oinarri sendoko udal ikuspuntua txertatu nahi dugu. Lan horri esker, aukera izango dugu ebaluatzeko 2028ko legeaz geroztik eskumenak nola garatu diren, zailtasunak identifikatzeko eta batez ere zehazteko etorkizuneko udaletan gizarte zerbitzuak nolakoak izatea nahi dugun. Horren ostean, udalei laguntzen jarraituko dugu kontu bereziz kudeatzeko gaietan, hala nola zaurgarritasun bereziko erroldatzeetan. Iaz landutako irizpide komunen ondoren, 2026an prozedura dokumentu zehatzago bat jorratuko dugu. Dokumentu horrek segurtasun juridiko osoz bermatuko ditu eskubideak. Horretarako, gure alde dauzkagun udaleko teknikarien inplikazioa eta AEDE Fundazioaren laguntza izango dugu. Eta aniztasunaren esparruan, gazteria, ongizate eta erronka demografikoaren sailarekin batera, gorroto gertakariei eta diskriminazio egoerei ekiteko tokiko erantzuna lantzen ari gara. Udalok tratu berdintasuna sustatu behar dugu eta biktimak babestuko dituzten eta bizibidetza indartuko duten erantzun proportzionatuak eskaini behar ditugu. Zaintzaren eta berdintasunaren arloan proiektu estrategikoak bultzatzen ari gara Eudelen. Egiazko eragina duten tokiko politikak indartzeko ikuspuntu feminista baliatuta. Ekintza horiek guztiak Emakundek laguntzen dituen Berdinsarea eta Basque Eskola bezalako udal sareekin koordinatuta garatuko ditugu. Lehenik eta behin, zaintzen tokiko sistemak eraldatzeko gida aurkeztuko dugu hemendik gutxira, berdintasunean eta erantzunkidetasunean oinarrituta. Zainketak bizitzaren ardatzean kokatzeko hain zuzen ere. 150 udalerri baino gehiagorekin, teknikariekin, adituekin eta gizarte eragileekin egindako 3 urteko lanaren emaitza da gida hau. Nahiko genuke irizpide eta tresna zehatzak eskaintzea, berrantolatuz zainketak komunitatean, inguru hurbilenean laguntza sarea ehuntzeko. Gainera, emakume hautetsien parte hartze politikoari buruzko azterlan bat amaitzen ari gara. Azterlan horrek aurrerapenak berretsi ditu, bai, baina berdintasun iraunkorrak ere bai. 2026an alkateen eta zinegotzien aurkako indarkeriari buruzko azterketa kuantitatibo batekin osatuko dugu lan hori. Udaletan indarkeria sexistaren aurkako konpromisoa indartuz eta abenduan aurkeztu genituen neurrien ildoan. Eta era berean, udaltzaingoetan emakumeen presentzia sustatzeko planak bultzatuko ditugu, esparru horretan mugatua baita oraindik. Azkenik, Berdinsarearen 20. urteurreneko ekitaldira gonbidatu nahi zaituztet. Berdinsarea bi hamarkadetan gure udalerriek berdintasunarekiko duten konpromisoa indartu duen gune kolektiboa izan da, merezi du tokian tokian lan partekatuaren eta aurrerapen feministaren erreferente moduan ospatzea. Azkar batean, udalerrietan funtsezkoak ditugun bi esparru aipatuko ditut: herritarren segurtasuna eta enplegua. Segurtasunaren arloan Eusko Jaurlaritzarekin elkarlanean jarraitzen dugu, gure udaltzainak eta ertzaintza koordinatzeko eginkizunetan. Hitzarmen horretatik iritsi dira batera egiteko prestakuntza eta hautaketa prozesuak, eta horiei esker berritu ahal izan dira gure lantaldeen 50%, 2017a geroztik bateratutako 9 deialdiren bitartez. Berrikuntza moduan, erakunde eta eragile guztiak biltzen dituen Basque Segurtasun Foroan parte hartzen du Eudelek 2025a geroztik. Foro honetan nabarmendu izan dut bai presentzia eta koordinazio handiagoa behar dela inplikatutako eragileen artean, bai eta udaltzainak zaintzeak eta horiei balioa emateak duen garrantzia ere. Era berean, delituak errepikatzearen arazoari ekin behar diogu premiaz, zuzenean eragiten baitio segurtasun eza sentsazioari. Enpleguaren arloan eskumena duen sailarekin lankidetzan ari gara tokiko planen proiektu pilotoak garatzen helburu argi batekin. Lanbiderekin bikoiztasunak saihestea eta herritarrentzako zerbitzua hobetzeko leihatila bakarra lortu ahal izatea. Prozesu hori progresiboa izango da 2027 arte, apurka-apurka udalerri guztiak sartuz. Tokian jardutea eta globalean pentsatzea. Hortik dator Europarekin eta tokiko demokraziarekin dugun konpromiso sendoa. Maila anitzeko gobernantza tentsiopean daukagun honetan, balio demokratikoak eztabaidan gero eta sarriago agertzen zaizkigula, gure egiteko nagusia izan daiteke hirien eta eskualdeen ahotsa Europako eta nazioarteko agendaren erdian kokatzea. Inoiz baino garrantzitsuagoa baita. Horregaitik, Eudelek zeregin aktiboa izaten jarraituko du CMRE Europako Udalerrien Kontseiluan tokiko demokraziaren bozeramaile lanetan. Era berean, Europako Kontseiluarekin elkarlanean jarraitzen dugu gobernantza bikaintasunaren eloge zigilua bultzatuz. Horrez gain, aurtengo urtetik aurrera, Eudelek eta Bilboko Udalak demokraziaren tokiko defentsarako Europako lehen behatokiaren buru izango gara, Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin. Tokiko hautetsiek polarizazioa, desinformazioa eta presioa gero eta handiagoa bizi duten egoera honetan. Ekimen horri esker, aukera izango dugu mehatxuak ikusarazteko eta tresna zehatzak garatzeko herritarrak bertatik ordezkatzen ditugunok babesteko. Eta lehen esan dudan bezala, ekintza horiek guztiak jasota daude Eudelen aurrekontuan etengabe hobetzeko gure aurrekontu hauetan. Eudelek ideia argi batekin ekingo dio etapa berri honi, udaletatik hurbilago aritzea, sarriago aditzea, hobeto laguntzea eta udal zerbitzua indartzea, behar handieneko lekuetan batez ere. Politikan, higidura eta mesfidantza jasaten ari garen garai honetan, orain ere alkateok gara demokraziaren erreferentziarik sendoena. Egonkortasuna eskaintzen dugu zalantza garaiotan. Hitzak zerbitzu bihurtzen ditugu eta akordioak ongizate. Horregaitik hasi dudan moduan bukatu nahi dut gaur, zuen konpromisoa eskertuz. Gobernatzea ez da erreza, ordezkari izatea ere ez, eta are gehiago asmo kolektiboaz egitea. Euskadi osoan pentsatuz, aitortza merezi duen erantzukizun jarduera baita inondik ere. Elkar topatzeko, elkarrizketarako eta akordio erabilgarrietarako gunea izango da Eudel gerora ere. Gune bat zeinetan aniztasunak merezi ordez eraiki egiten duen. Denok gara Eudel batzen gaituena eta adostasuna da gure indar nagusiena. Eskerrik asko. Eta orain bai, bosgarren puntura pasatuko gara. Elkartearen 2026. urteko aurrekontua aztertzea eta hala badagokio onartzea. Eta oraingoan, Cristina Laborda alkateari, Irungo alkateari emango diot hitza. Eskerrik asko.